gure gazte denporan, hemendik sarritan etortzen ginen, ez da, hitz ginen, da, oda bidea etortzen ginena, goiko taberna zerra, semielekoa, artez etortzen ginen, baina gona, etortzen ginen, zuzetan etortzen ginen, frutek batzen edo, kentzen edo, ostuten edo, zego, ordu denpora, gerra ostetxu izan. Eta hemendik sarritan etortzen ginen bai. Gero, ugerbe, igerian etortzen ginen, da, hor, hemen errekatik pasatik egon arritxek egoa zen. Ibilte, pastak, ibilteko, ara paso daileko moduen.